Polita gaurkoan kirol kontuak izanen ditugu, izan ere Euskal Herriko txapelketa urtarrilaren 2. asteburu aldera hasi egin zen. Horretaz hitz egiteko beste behin ere hementxe dugu Berriozarko Sokatira taldetik, Oier Aizkorbe, arratsaldeon eta ongi etorri Xaloar. Arratsaldeon. Bueno, konta iguzu, noiz hasi zen Euskal Herriko Sokatira txapelketa, zelekutan hasi zen? Esan bezala urtarrileko 2. asteburuan hasi zen, pisu handienarekin, 680 kiloko txapelketa jokatu zen bertan, jardunaldi bakarrean, Ibarran jokatu zen, eta horrek eman zion hasiera txapelketari, eta horren ondotik 640 kilotakoa ere jokatu da. Beraz, hor daude jardunaldi desberdinak, ez? Pisuaren arabera. Osotara mutiletan 4 pisu ezberdin tiratzen dira, eta nesketan 2 pisu. Horretaz zain, zenbat talde zaudete aurtengo Euskal Herriko txapelketan? Pisuen arabera talde ezberdinek parte hartzen dute, baina osotara talde guztiak kontatuta 12 bat talde izanen dira txapelketan parte hartuko dutenak. Pisu handienetan 7-8 talde, 600 kilotan 10 talde eta pisu txikienean 6 talde. Eta badakizue aibiez hori, Sokatira mailan agian badira talde batzuk oraindikan ausartzen ez direnak txapelketan parte hartzera edo gehienak bai? Normalean gehienak parte hartzen dira. Talde berriak bai badaudela orain hasi direnak, hemen Nafarroan badago taldetxo bat orain hasi dena, eta nik uste hurrengo urterako Nafarroako txapelketetan tiratzen hasiko dela, beraz espero dugu Euskal Herrikoan ere laster ikustea. Aintxoinen taldetxo bat, entrenatzen hasi dira eta espero laster txapelketetan ikustea. Osangi, Nafarroari begira zeintzuk ari zarete parte hartzen? Mutil mailan beti gazte pisu guztiak tiratuko ditu, guk Berriozarko taldeak 2 pisu txikiak, 600 eta 550, eta txantreak bakarrik txikiena 550. Eta neskei dagokionez, txantreak 2 pisuak tiratuko ditu, eta Berriozarko neskak bakarrik pisu txikia. Aurten badago berrikuntzarik, ez badago talde berririk edo betiko taldea ez zaudete? Betiko taldeak dira gehien bat parte hartuko dutenak. Eta nabari da aurten mundial urtea ez izatean, taldeetan jende berria ere sartu dela hori bai. Nabari da, azkenean mundial urtea dagoenean beti ere taldeak pixkat maila igotzen dute, eta zaila izaten da jende berria ikustea. Baina aurtengoa hori trantsizio urte bat izan da, ikusten dela jende berria taldeetan. Pentsatzen dut hori, pixka bat egonen zaretela betiko jendea, beraz mantentzen da, ez? Hori, adibidez Euskal Herriko herri ohikoenetan, ez? Talde horiek mantentzen dire eta aurrera jarraitzen dute, ez? Dudarik gabe, beti Abadiño, Lesakako beti gazte, Ibarra, Ñapurrak iparraldean, daude hor tradizio handia duten herriak, aurten bai nobeida gisa gazte ditaldea atera dela, bizkaitarrak dira, eta lur gainean egiten zuten txapelketa, baina aurten ere goma gainean egiten ari dira txapelketa, beraz, talde bat gehiago. Aipatu duzu urtarrileko 2. asteburu honetan izan zela lehenengo jardunaldia, hori eta gero ze jokatu da? Horren ondoren 640 kiloko txapelketa osoa jokatu zen, 2 jardunaldi eta finala, eta baita joan den asteburuan ez aurrekoan, 600eko lehenengo jardunaldia ere. Eta nola doa sailkapena? Momentuz 640 kilotan pisu handienean Murueta Bizkaitarra izan zen irabazi, eta 640 kilotan Ibarra, beraz momentuz nahiko banandua daude lehenengo postuak, eta orain 600 kilotarako favorito nagusi gisa nik uste beti gazte Nafarrak hautatu beharko genituzkela, finala etxean dute eta nik uste dut mimoz prestatuko dutela finala. Osangi, zuek zer moduz Berriozarko talde? Gu beti bezala talde nahiko gazte izanik, pixkanaka ikasten, eta 600 kilotako finalean sartzeko esperantzarekin, eta gure honena taldearen ezaugarriak ikusita, 560 kilotan pisu txikienean jarriko dugu. Osangi, hori
zuek nola egiten dituzue estrategiak eta teknika horiek nola hartzen dituzue kontuan? Azkenean gu berez ere fisikoki oso handiak ere ez gara eta orduan saiatu behar da talderik onena pisu txikienean sartzen. Beste taldea jende handiagoa dituzte eta indarrez ere nahiko indartsuagoak, beraz guk gure talderik onena pisu txikian sartu eta hartxe, egurre ematen saiatu. Hortxe ez, bakoitzak hartu behar ditu kontuan dituen ezaugarriak. Hori da, eta hori ikusita ez, nora iritsi daiteken ala ez. Hori da, ala da, bai. Edo bekien dagoen lekuan, ez? Bai, egon. Bai, hori da. Guk azkenean pisu txikitan tiratu behar dugu jende txikia, gara jende gaztea oraindik ere indarra pixkat egiteko dagoena, eta pisu txikitan beti gauzak berdinduago egon nahi dira. Osan dio, ja. Nortzuk dira favoritoak aurtengo finala iragazteko? Esan bezala, orain arte Murueta pisu handinean, Ibarra 640 kilotan, mendik aurrean ikuste besti gazteek eta gaztedik ere pausotxo bat emango dutela aurrera, hitz egin bezala haien ezaugarriengatik, eta nik agian 600 kilotan beti gazte ikusten dut pixkat favorito bezala, eta 560 kilotan gazte diren alde egingo nuke. Oso ondo. Nun jokatuko dituzu hurrengo emanaldiak? Orain arte Gipuzkoan eta Bizkaian izan dira guztiak, baina orain ja Nafarroara heltzen da txapelketa. Datorren asteburuan Ionen 25ean Artajonan izanen da txapelketa, eta 600eko finala Lesakan jokatuko da, eta ondoren eginen ditugu berriro ere Bizkaiara bidaiak, 560koa lauki zen, eta orain arte aipatu dudana baina jokatuko dena ere, talde mistoen txapelketa, Bakion jokatuko dela. Berarekin emango zaio bukaera txapelketari. Beraz, finalan izanen duzue? Guk 560koa lauki zen, handitu esperantza jarriak. Eta normalean egiten dituzue frontoietan edo? Bai, normalean frontoietan izan ohi dira, lauki zen probaderoan da, ideentzako probalekuan, baina normalean frontoietan izan ohi dira txapelketa, frontoietak kiraldegietan. Asteburu honetan ere kontatu joguzu ibili zarela Holandaldean, ez? Bai. Aurten esan bezala ez egon mundialik, baina hango Holandako talde baten 30. urte hurrena zen, eta Euskalda talde bat Abadino joan da tiratzera, haiekin tiratzeko eskatu zidaten, eta izugarri gustora. Oso esperientza polita horretik ere egona ginen duela urte batzuk haiek antolatutako torneo batetan, antolakuntza izugarri ongi prestatua, dena detaile guztiak mimoz prestatuak, eta emaitzei dagokionez kategoria ezberdinetan urre bat, zilar bat eta brontze bat beraz, gehiago ez dago eskatorik, oso pozik. Datorren urtean mundiala izanen duzu, hori hitzordu berezia da zuentzat? Bai, dudarik gabe, printzipioz Txinan jokatzekoa da mundiala, eta beraz, orain ja Euskal Herriko txapelketa bukatuta, pixka deskantsatu eta urte bateko planifikazio bat egin. Ez agian urte osoa tope entrenatu behar, baina bai, behintzat buruan izan urte honetan, urrengo urtean mundiala dagorra eta planifikazioa urte betekoa izan behar du. Eta mundu mailako txapelketa horretan jokatzen duzue, bakoitzak bere taldearekin edo nola egiten dut? Bi txapelketa ezberdin egiten dira, bata klub mailan, bakoitzak bere klubarekin tiratzen duena, eta gero nazio mailan Euskal Herri moduan tiratzen dugula azkenengo mundialetik ona. Eta hor normalean edo Euskal Herrian irabazten duen taldeak edo bestela selekzio bat egiten da talde ezberdinetako tiralariekin. Oso, pentsatzen dut hitzordu hori ez oso berezia izanen dela, gainera Txinan ez? Bai, dudarik gabe. Txinak ja bakarrik Txina hitzak entzuteak eta ara tiratzera joateak izugarrizko esperientza izango da, eta gainera mundial izan da, kirol maila ere oso ona egongo dela uste dugu, beraz entrenatu behar eta gogoekin joan behar. Kontatuko eguztue, ea nola biaten den mundial hori, dudarik gabe nahi duzu. Zuek behintzat joaten saiatuko zarete? Bai, gu joaten saiatuko gara, gainera esan bezala guk talde gehiena gaztea dugu, beraz 23 urte zazpiko mailan maila ona eman dezakegula uste dut, eta ara, joateko ilusioarekin. Oso, kontatuko eguzue
ea nola zabiltzaten prestaketa lanetan. Gustora asko nahi duzuenean. Eta orain txapelketan animo, zorte hon, leku hon bat hartzen duzuen txapelketan eta hori, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei eta hurrengora arte. Ni esker.